proposamena egin ziguten Palestinaren aldeko kolektibo ezberdinetatik, eta hitz egin genuen, eta bai, peina guztiak batu gara, Palestinan gertatzen ari den genozidioa salatzeko. Festan gaude, baina zerbait salatu behar denean, ba, peinakor egongo gara. Pankarta askotan banderak agertzen dira, eta bueno, ikusten dira peina guztietan. Ba, aldarrikapen txiki hauek, baina garrantzitsuak gure ustez. Elkartasuna eta genozidioa salatu behar dela, eta gure konpromisoa aldugun neurri txiki honetan, ba, beraien genozidioa ikusgarri egiteko.